Aupa danoi eta ongietorri Astrapala podcasteko 3. saiora. Gaur Aitor Ugarte daukogu gurekin, eta, Aitor, danakin elkarrizketakin hasi aurretik beti itzen dugun bi galdera. Zein da gorroto dozun zarata bat, eta zein da maite dozun soinu bat? Opa, gorroto dut, pertsona asko moduen nik uste dut, goizetan iratzar gailuen zaratie. Eta horrekin batera gorroto dut iratzar gailuen tono moduen daukoten abesti hori. Sarritan aldatze dutena, horregatik. Eta gero, maite dut, ez da gizan esplikau. Maite dut, ondartzan, bakari pasizagat ondartzan. Ondartzan lokartzerakuen, gero itxartze zarenien inguruko jentie zelan entzuten dan. Entzuten dan modu arraro baten inguruko jentie. Eta nire bakarrik ondartzan lo hartzerakuen pasita jat. Bestait, hori maite dut. Kuriosu da bai. Oso, ondo, eta hau indaia, zein zara Aitor, aurkeztu zure burua pixkat? Zein esango zauke zarela, bertzolarixa, kirolarixa? Bueno, arama izotar gazte bat da, 18 urte bete ditut aurten, eta askotan galdetu duztie, ze zare gehiago, bertzolarixa, kirolarixa bestie, eta normalen nik izadot bisek, na, mendiko eskize da iken dut, oso kirol saliena. Baina ingurukoek ezautzen haute ondo, eta badakixi eslakoen asentana pertsona bat, zerotik egunera pasetan dena. Hau da, buruen sartzegat eskaletie, eskaletan hau eguneko egunien, eta atope eta horretara. Kasi obsesio puntu batekin. Eta orduen esango nuke bolada batzutan bertzolari izena zela, beste bolada batzutan korrikalarize, eta beste bolada batzutan ikasten edo mendiko eskizan eta abar. Bolada kadoi kontua. Aipatu dozu ez, kirolsaria bazarela, hori badakigu, eta kirola beti egon da presente zure bizitzan, imaginetan dugu, zelakua izen da baina izialdi ekintza batetik, ekintza profesional batera erutia kirola, ero behintzet txapelketa mundura eruetia. Eta zelakua zan eta zelakua da oin zure harremana kirolakiko. Bueno, bai, kirolsari beti izena, eta txapelketak hastiaz bat, harremana bai aldatzen da. Momentu enten, nik kirola batzutan hartzen dute aizialdi moduen, niretako badalako medio bat, nire buruei denpora eskintzeko taulan, badaz egun batzuk gaurkuen moduen, kristone eurizeiten dagoena, eguraldi txarra, hotza, eta holako egunetan entrenamentu moduen hartzen dut, ez aizialdi moduen. Eta, txapelketak dagokionez, nik uste txapelketak itxen dagoena dela magnifikau dana. Oda, gauzak ondo edo zenien, dana da obie, dana da disfruten da duzu doblie, dana doi ondo. Baina gauzak geizkido ditzen nien bebai, are eta txarra hau izeten da. Orduen, txapelketak nik uste eragin hori badaukola. Interesgarri. Eta on txapelketen harira gabitzela, zu txapelketan ibiltzen za, bai kirolean eta bai bertxotan, ez? Eta ureko jakitxea zelan bizi dozun lehiakortasuna hau bi esparrutan, hau da, kontuan izan da lehena basizitzela bertxo txapelketetan gainera, honek lagundu izan dutzu beste txapelketa mundutan, esperientzia moduan, ero? Bai, lehian ikartzen modu positiboan. Egizea lehiak daukola bere aspektu negatiboek eta bere aspektu positiboek. Baina nik beti izatet iguela. Gauza positibo gehiago ekartzen buzte negatiboek baino, horren bitartien lehiatzen segitzukot, eta bestela ez. Eta egizea beti oso lehiakorra izena zela. Galtzie gorroto dut. Eta ez neuke esango bertzuek asko lagundu duztenik gero kirolan lehiatzen azteko. Azkenen beti eukiotelako lehiakortasun hori. Baina ezberdin bizi ditut bertzotan lehiatzie edo kirolien lehiatzie. Kirola lehia moduen hartze gehiago bertzue baino.
azkenien bertzue, txapelketatik aparte, bebai daz bertzo saioek, eta bebai da beste, ez da beti txapelketa. Bale, zaukon justo galdera bat horrekin lotuta aprobetxa bengo sartzeko. Eta gisa da, gube galderak itxena segitzenean, ez? Lehiakide hitza urten zanean, itxagakun pixka bortitza, holtza konpartitze duzun bertsolari horreik lehiakide moduan izendatzea. Ez da gizan gure asunto, ero ez? Eta igual da hori ez, esaten duzuna, harremana igual desberdina dela, holtzakide daukotzun bertsolari horreikin, edo kirol munduan txapeleketa baten, lehiakide izan aldien horreikin, ez? Bai, hori da. Nik kirolien bai lehiakide deitzen zitela, karreretan eta parte hartzen dago benik, baina txapelketetan eta bertzotan eta ez. Azkenien bertzokidiek o lagunek edo, ez dakit, beste izen bateaz deitzen ditut, ze nik kiroleko munduen bestiekin dauketen harremana mugatzen da txapelketetara. Hau da, bestiekin egotena txapelketetan eta beti leian. Baina bertzotako harremana ez da mugatzen bagarri txapelketara, baizik eta ez dakit, bertzo saio bat, o topaketa bat, bertzo lekuek eurek. Harremana, ez dakit, lehiakide baino askoz estu hau edala esango neuke. Bai, beste konplizidade bat, ero, ez? Bueno, bertzotan oin arte gazte kategorizan ibilizare, eta zure lehiakide, kantukide deituko zeu, gaztia bak izen die, azken urtietan. Zelan ikusten dozu oin nausixen kategorixara, saltua? Penaz, bilurrez edo erronka berri bat moruen beste barik. Azken finean, segurtasun berme bat bebasan, ez? Gazteen kategorixa, eta oin mundu berri batera pasauko zare edo, benetako kompetentziara. Edo zango benke, zelan bizi dozu hori? A ber, urte hauetan gaztien txapelkitetan eta oso ere oso egonaz, azkenien bebai hortara begire dau, bebai. Ez dut esango besti ez, baina bereziki gaztienetan oso ere oso sentitu naz, baina bebai komenia bizitan zier konfort eremu hortatik urtetie. Eta, bizitzak dauko bere zikluek, eta ointoketan da nausizen txapelkitetan edo maila absolutuan kantatzia, eta, horri begira hartzot ilusinoz, normala da moduen, plaza berri bada, igual entzulego berri bat, eta ideia berri batzuk plazaratzeko gune bat moduen hartzen dut, eta aldi berrien vertigo puntu batekin, bai. Eta, txapelketekin eta saioekin eta bukatzeko, zein gogoratzen dozu izen dela zure bertzorik onena, edo saiorik onena. Eta beste kaldian, txapelketarik onena, kirol munduan ero, eta zerk esango zeukitzen ditxula berezi, bata eta bestia. Bertzuek, normalin bertzola isek bertzuek gogoratzen ditugu norberenak, baina ez dagote bertzo kutxunik, niri egutxienez. Eta txapelketa, berez isek niretako izen die orain arte Euskal Herriko gaztetxuen finalak. Azkenien ez Euskal Herriko finala dalako, baizik eta saio horren inguruen batzen dan jentie, herrialde guztietatik, Euskal Herriko herrialde guztietatik etorten dan jentie, bertzolari zeue danetatik datuzenak, oinarte nire saio berez izenak horrek izen die, unkigarri izenak bai. Eta bereziki kutxunena niretako izen da nire bigarren Euskal Herriko esango neuke. Hirutan kantaut, nire bigarrena. Giruek danetan lagundu izen dau, bertzuek beti ez. Nire bertzuek beti ez. Eta duela, nire bigarren Euskal Herriko txapelketan, gaztetxuetan oso sentsazionak amaitu neu. Eta bestizan kirolan, ez? Bai, hori. Kirolien oinarte indako karrera berez izenak, importantzia batik, eta emaitzegatik bai, izen die munduko txapelketak. Aurten ez dien, virus madarikatu hau da lata, baina duela urte bat, Italian jokatu ziren munduko gazteen txapelketak, eta bi karrera izen ziren, Ostiral eta Domeka, okerrez banau, eta asko disfruta honen. Azkenien horre mundu osoko gazte honenak da zelako, kompetentzia izugarri zelako, eta emaitzak be lagundu zelako.
Borogi orduen. Hoxe. Oso, ondo. Aitor, baukotzu erreferenterik, bai bertsolaritzan eta bai kirol munduan. Eta kontuan izan da hain mundu desberdinak diela, jakingo zeuke aukerak eta horreik zeren arabera bereizten dien esaten. Ero intuizio gutxez, hau aukeratzen duzu gai bat hau bestia. Baldin baukotzu, klaro. A ber, erreferentien kontu, Zai, bertzotan erreferente moduen beti eukio Xabi nira nahi nausixe. Bera nire baino lehena baziran bertzotan, eta berak zabalduzte apur bat bidie, bertzotan azteko. Orduen, erreferente moduen, bori, nira nahi nausixe dauket, bertzuen dagokionez. Eta kirolien, igual topiko xamarra da, baina ez esango dut da, Kilian Jornet. Kilian Jornet, baina badakigu ze hona dan, dana irabazi dau, marka izugarri izekin lortu ditu, baina hortaz aparte miresten dut, ez dakit, bere izakera gaitxik edo, bueno, bere jokatzeko eragaitxik, askotan eredugarri pentsetan jatelako. Eta bat antagestien artina desberdintasune argi dau. Xabi gertuko da, Xabi esautzot egunerokotasunetik, eta Kilian Jornet esautu besto diken. Pertsonalki gutxien, ez. Eta bat da berien, Kilian, erreferenten hausizena, esango, ez, mendiko korrikan, eskixen bebai. Eta Xabi, ez da, maialen lujanbio botako baneu, iguale alderak eta antzerako izango esan. Baina ezberdintasunek nabarmenak dira. Eta, bueno, referentiekin jarraitzuta apur bat, zuke referentia dokotzu moruen, esangik zenbaitzen dako be referente izena alzarela, ez? Azkenian, zuk zabaldu dozulako bide batzuk igual, beste batzun dako, zelan bizi dozu dikotomia hori? Osea, referentiak euki, baina referente B izena alizetiana. Bueno, ni personalki ez na erreferente sentitzen, baina ulertzen dut, igual gaztetxo batzuk edo niri begire, ni maudiela, bestakit, hain ezagunestan mendiko lasterketetan parte hartzen, edo eskixan, eta horrek bai posten hauela. Hau da, ez dut uste referente bat nazenik, baina jenti inspirau eskero edo zera, ni laguntzeko prest. Eta dikotomia hori biziot, nik uste dut alegin ju behintzat humiltasunez, ez? Eta hoxe. Eta honekin apurua jarraitzuta, esan duzu, zuetzarela referente konzireta, baina danadala imaginago eike jasoten dozunetik, aberazgarri xein jatzun hori saiatzen zarela ondoren goi aiega garazten, ez? Eta gure gogoke jakitxa zer dan Aitorrek eredugarritzat daukon hori. Izen bertso munduan, kirola, oia pertsona moruan. Jo, ez da hit. Azken, ez nahi sentitzen kapaz esateko zer dan eredugarriz eta zerrez, azkenien hori nik uste dut bakoitzak balora bidauela eta batek hartu bidauela beretako zedan eta zerreztan. Baina nik ondoren guei edo gaztetxo hauei eskaini aldu dut zitena da, bebai, bertzo eskolako irakaslena zen enien, bertzo mundu ebera deskurriruti, eta gero eurak hartu da iziela nahi da biena, baina ez bertzue bakarrik, baizik eta bertzuen inguruen batzen den jentie, dauen girue, nik uste dut oso aberazgarri zedala, eta hori altxor bada. Eta kirolai dagokionez bebai, hori, lehene esauten moduen, mendiko lasterketak eta mendiko eskixe, ez die oso kirol, ez dakit esan, mitikuak, ero. Mitikuenak edo ikuenak, eta norbaitxei atiek ireki eskero, kirol horreik deskubritzeko, bebai postuko nintzake. Esan dozu, Aramaixoko gazte bazarela, eta bueno, Aramaixon jaixo eta bizi izenak bertso zein kirol munduan gauza asko errestu dotzula suposatu gaike. Azken finean alde batetik Arabako bertso kantera potentea dago herrixan, eta bestetik mendiko kirola praktiketako leku ezin hobia da. Aukerak emun izen dotzun moruen mugatu zaitu zela baitxara Aramaixoka. Zango zeuke? Bueno, aukerak nahormena di, zuke da aipatu duzu. Aramaixon bertsotan nileko ingurune bikaine da, oso aprobosa. Eta mendixen korri gaitzeko, Aramaixo zulo bada, eta edo zein lekutera urteten basabe, mendixe dau. Eta aldapie. Eta
egiz izan, bi esparru horreitan ez daukot sensazioik mugatu izan dagoenik, ez dakit, sekula ez dut euki sensazio hori. Igual, bizitzako beste esparruren baten, mugikortasunei begire eta holan, izen lehiken mugatzi ez zerbait, baina bertzodan eta kirolien jarduteko, ez dakit, pegaik ez dutze jartzen. Oso, ondo. Goazen aurrera. Herriko bertzolari izan babez Aitor Zelabait, biharrezkoa izan da gaur egun zazen lekura hiegetako, lehen pixka daipatu duzu, adibidez ura naia egondala, eta bestaldetik bai zenbateraino bezaz gain izan da presio iturri bat hau. Azkenean ez, zure aurretik etorri dien bertzolari aramaixoarrak bide luz eta arrakastatxo euki daue, zura naia, Manes, Andere, euki dozu sekula presio hori, ez dakit, norbaitzen atzetik datorren aizatian ero? Bai, lehen aipatu duten bezala, aramaixo oso lekua proposa da bertzoltan azteko, alde batetik, generazio askotako bertzolari, adin ezberdinetako bertzolari asko gauzelako, eta hori be aberazgarri da, bakoitzak bizi dauelako kontestu ezberdin bat. Eta horrek aldi berien mugatu nahuenik gaur egun ez dut uste. Gogoratzen az, eta orden gazti eginen, Martin da nirekin bertzotan, beti da nik ibili izendan bertzola ize, aramaixotarra bera bebai. Eta gogoratzen az, ez dakit, eukiko gen 8-9 urte, ez dakit esaten. Kantauen bertzo sorta bat, bakoitzak bera nahi, eta gogoratzen dut bertzuen bukera zala, baina mesedez bastaia, Xabi Aitorren etxaia, nire izenez deitu hoeto, heldu da garaia. Nire izenez deitu hobeto, heldu da garaia. Eta esango neuke ordutik ja, gaineko presio eta karga hori kendu nahuela. Ze ona. Bai. Ja, kirolera itzulitza apur bat, esan dugu hori, mendixan igeltzezalako herrika, baina ze talde edo federazioetan itzen dozu kirola eta ze kirol, zehazki? Nik itxaitxu normalen bi temporada negukue eta udakue. Uda korrika eta neguen eskixa. Orduen, eskixen konpetiruteko bierrezkue da Euskal Federazioen laguntza. Euskal Selezioen eta neguko temporada dana Euskal Selezioa zitxot. Eta gero, korrikan munduko txapelketetara zailkatu ezkero, Espainiako Federazioekin baitzen dituzte bi karrera horrik. Eta artien temporadan zier La Esportiva Junior Teameko taldien hau, eta hori. Horrekin jarraitzuko, Aitor, ikusi dugu hori ez, La Esportiva markak be patrozenetan zaitxula, zelan funtzionetan da apur bat honek? Ez gapea ditxua kontu honetan, zelan sortu zen proposamena ero? Proposamena sortu zen duela bi urte Espainiako vertikaletako txapelketa irabazi nauen kadete kategorian, eta lehenengo kontaktuek edo lehenengo hitzak horre eukinen markako arduradunekin. Eta ordutik hitz egiten joan ala, aurten izendan nire lehenengo urtie La Esportiva taldien, eta marka bat da, eta laguntzen duzte material alde batetik, baina bebai oso aberazgarri ikustotena La Esportibatik da, daukiela talde bat gaztiena, Junior Team, lehen aipatu dena, eta hor daz, kirol honetan gaztetxotan destaketan da bien edo gogor dabiltzan jentie. Eta honek eskaintzen zu ikasteko bestien gandik eta mundu mailan bai karreraren bat itxeko jente honekin. Orduen, esan gurotena da, marka bat izatiaz aparte eta materiala ematiaz aparte bai dela aukera bat bidaiatzeko,
antzerako korrikalari zen ezagutzak eta barneratzeko, eta hoxe. Eta, bueno, gero sare sozialen inguruen, pasaunaz pertsona pribau bat izatetik, igual apurat pertsona publiko bat izatera, horrek dakarrenakin, igual zaindu biozu gaizo zure irudisa, zerrigo zerrez, baina aldi berian oso malguek di horrekin, eta azkenien, ez dakit, naturaltasunez hartzen dut, bai. Bueno, eta bertso mundura itzulitza gabitzaltoka batetik bestera, baina azkenian bertzuak improvisazioan oinarritzen die, ez? Eta igual da galdera pixkat abstraktua, baina esango zeuke improvisetako gaitasun hori ero baliagarrixa injatzula sekula, beste esparru batzutan. Ez da, kuriosoa betzuta jaku planteetia. Azken, bueno, bertzotan hasieratik ez da ikasten improvisetan, hori be ikasi iten da. Eta, ez da git. Adibidez, entrevista bitxerako gara izan bebai, horrek laguntzen zu, improvisazioek apur bat, ideia batzuk ekartzen dozun arren, galdereita erantzuteko. Eta, adibidez, eskolako aurkezpenetan, ideiarik ez daukezule disimuletako rekurso nara. Ostrazio hori. Oso, ondo, guaze musika eta doinu ezberbetan, Aitor. Maria eta Bixok bertzozale garen einean, baina bertxotan lehenengo pertsonan ibilez garen lekutik, pentsajako nahiko kuriosua bertzo baten eta haren doinuan artean egon aldan harremana. Zuk zela bizi dozu hau? Gaixan arabera doinu bat edo bestia aukeratzen dozu, erotzezu arreta bereziri jarten, egoeran arabera da... Bueno, beti saiatzen gara, ni doinuetan bezna dauen trebiena, koste da jatazko doinu berrizek ikastie, baina saiatzen ga, gaiari hitzekin erantzuten zezun moduen, doinu batekin erantzuten. Humoretik jo nahi bozu, doinu alaixeu bat edo harineu bat hartuko zu, eta pixkat hausnarketatik edo seriotik jo nahi badozu, beste doinu mota batzuk. Eta, hori, aldan egin saiatzen ga, doinua proposena aukeratzen zure ideiak alik eta modu hobienien laguntzeko zure ideiei. Galdera potentia berrondo ulertzen da, espero baiet. Baina kanpotek ikusitza eta zure ibilbidea ikusitza oso ondo beteten dozu mutil perfektuan ero papela, ez? Azken finean, hori, kirolian, aipatu dozu mundu baian zaritzela, bertxotan txapelduna izen zare, ikasketetan abila, jatorra, fizikoki bebai, normatibua, esango, txerako morukua, ez? Azken finean. Eta, bueno, esan izen dotzue, edo, presioaren bat sortu izen dotzu dana ondo emute horrek itxuraz behintzat. Eta zenbateraino zare autoexigentia zure buruakiko, gai honetan, Daniel. Igual, bota dituzun kanon horreitan sartu neike. Ni nire buruakin oso exigentienaz, askotame perfekzionista xamarra, beti ez dagoela ondo, Eta ez dakit hori, kanpotik ikusten nautenan eragina dan, edo ni berezko daukoten olako izetie. Eta aipatzotena, honedoko bere alde honak eta txarrak, zehatzen nire buruari exigitzen alik eta gehien, baina hori, batzutan jakin bidabe gauzak perspektiba sartzen eta lasaitzen, bestik ez. Bueno, eta ipatutako danaz gain, aurten karreria hasi dozu, Aitor. Okerrez pargaz organizazio industriala mun, ez da? Zure bilbide ikusitza, kanpoti bentzat ez dauko oso lotura zuzendik zure zaletasunekin. Zer da lata karrera hau? Badau gainontzekoak ikusten ez duen loturaren batero tarteko? Ez dakit. Azken momentuen aukeratutako karrera izen zan, zientziateatik, beti izena zientzia sali, eta matematikak, oin ez berezik ondo, baina oin arte gutxienez nahiko ondo fizika beba eta olako gauzak, eta interes eukiot gai honetan. Eta ez dakit, ingenieritzak, hortik tiratzen da bai. Baina galdera inezkero nik uste dut hemendik 2 urte barrue argi esaten zeba sartu bitzan
ingenieritza honetan, ez dakidala. Ze buruena aukera asko nauken, ibez bera, dauela askoz lotu hau kirolan jardutiakin, baina ez dakit. Momentuz gustora nau eta espero lan segitzia. Hori, importantiena. Esan dugu, sabit bertzotan, kirolian, ikasketetan eta horrenbeste gauzetan sartuta, zelan kudeatzen dozu zaintza, bai zurekiko eta bai bestiekiko? A ber, nirekiko esango neuke zaintza permanenti dela, ze bertzotan korrikan eta bestelakotan ibiltzen bana da nire gustoko dielako eta horrek betetzen nagoelako, orduan, nire burua zainduaz nabil. Baina egize da, adibidez, ingurukoek, gurasoek eta batez behamak, nire txapelketerako edo nike entrenetako edo edurretara joeteko eskietan edo bertso saio batera eruteko eta horak bai itzen dabela sakrifizio batzuk. Eta orden zuek izan dozen moduen zaintza izen bida bi zentzutan, bai neurekiko eta bai bestiekiko. Eta esango neuke bestiekiko hori ondion badabela zerrobetu. Akit ama baten ematen zundana buelteti, ezin esku edala, baina bai ikustot asignatura pendiente moduen edo, konstienten gutxienez. Potentia baina oso. Eta prioridei dago kixenez ez, imaginagoike urtean zehar egongo diela lanpetuta zabitzen denbora dixak, bat ez be hori oinkarreri hasi dozula eta bar, denbora tarte horreitan zer emutentzezu prioridadia? Zela horrekatzen dozu kirol bertso eta ikasketen arteako balantza hori? Horekatzeik ez da, lehen aipatu dut nadela pertsonat euneko eunian jartzen dela gauza batera. Orduan, egoneke azterketekin euneko eunian ikastera, edo egoneke euneko eunian korrika itxera. Orduan, balantza esango neuke sekula ez dagoela horekatute. Egizea, igual perfekzionista xamarra nazen ez denpora gehiagi eskaintzen zitela batzutan danai, danai. Eta jakin biotela eta aita gazketan esatu uste, jakin biozu garrantzi handirik ez daukien gauzak askar egiten eta alde batera izten. Eta gauza askok denpora asko kentze duztie. Orduen, hori, beti balantza ez neuk esango oso horekatuta dagoenik. Eta, denporan kudeak eta esan dozu, apur bat, baina, badaukotzu berbetan egon garen danaz gain, aipatu dozu eskalada beba, igual, baina beste afizio sekreturen bat edo, egunek ordu gehiago eukiko baleukie, praktikara eruongo zeuena? Orokorren kirol sali da nien, ez? Orden edozein kirol bai eskalada eta bai edozer gauza guzteko jaten sarri zabitxie. Baina, azken aldi zen, serie asko ikusten ditut, oso serie alienaz. Eta azken aldi zen serie bat ikusita gero hasina ajedrezien jolasten. Ai, Dios. Netflixeko... The Queen's Gambit. Eta azken aldi zen, apurrate partida de mato beste jolasten dute ajedrezien. Ona. Eta, ja bukatzen gabiz, peliki, baina etorkizunera begira, Aitor, horren besta atezabalik eukitxata bar, ze asmo dakotzu buruan bueltaka ero? Non ikusten dozu Aitor etorkizun horbilan? Bateaki. Baina, ikasketak ez dakit nora eramango nauten, baina espero dut edo uste dut, gero iguale, ez dakit buruak beste giro bat ematuzte, baina ontan segitzia, igual beste maila baten, edo beste motivazio batzukin, baina bai bertzotan eta bai korrika. Orduen, ez dakit. Igual gauza ezberdinetan sartute bai, baina antzerakotan. Ez dakit. Eskerrik asko zure erantzunengatik eta ja bukatzen fango gare, azkenengo galderia. Ez dakit badukotzun entzuliendako gomendioren bat, ez dakit libururen bat, serie bat, aipatu dozu, beste zeo zer? Eskerrik asko zegoei, saiontara gonbidatzea gaitxik. Eta gomendioak ematen ez na oso ona. Guztoko jaten gehiago irakurtzi, ez dut apenas irakurtzen. Seriak asko ikuste ditut, baina ez dakit. Bat gomendatzerik ez dut ikusten oso ez dakit. Gomendio moduen igual batako nuke. Sartzeko pertsua.comen ordenagailuen. Eta hor daukie, aktualidadeko bertso honenak, eta norbere gustora, orden,
ikusi. sartu bertza.com bertan. eta Oso ondo. ikusi nahi beste. Ez dakit amai badukotzen zuko. Ederto, hoxe, ez, guk kuskusetan daun hoxe hemen jorro behiz edo zer, Ideia pare bat hartu ditza gortik, osake. Oso ondo. Ba, hori, placer bat Aitor, mila esker. Eta hori, hemen txiko, eskerrik asko zuri bebai entzule eta hurrengor arte. Agur. Erarte.